Gaur 11:00 zubipien. Txaleku erungo dau norbaitek. Bai, saiatu naz. Joder, zelako begizuluak da, hostia. Zango txat igual, edo... Baina beste aukera askorik ez dakit egoten. Gabon! Seme, dana ondo ala? Bai. Zure laguntza bidot. Arazoa deko drogaz. Eta ez dakizenan urten. Ta marroie, ala zurize? Zurize. Eta ganera dirupi bat solo dut. Ta zema da, dirupillo bat? 12.000 Baina zelan? Noiztik? Nori? Ba, dirua binaben eta txinkerizekin hasi nintzen eta onarte dunaz. Onarte, norarte heldu zara? Ba, gaur gaueko 11:00 zubizen entrego bideo dirue. Nik gauza gero jakitie. Kontsumitzaile zara? Ez. Lasaitu, Ez hautsi garrotu, Nidaitek esatea, Etxien entzuna, umean zentzuna. Eta nik ez dakit, zer edo nun edo zer entzuzun etxien, baina punto honetara heltzeko... Bueno, nora jonbida? Goiko zubire, autopistan eskumaldian dauena, eta han egongo dela txaleko dun bat guri itxaoten. 11 ikusteko jaio gara. Hor dago. Ba, ikusiot. Entregau paketi hori, eta amaitu deigun honegaz, ja. Zelako lasaitu, Ez da zuen errua izen, barkatu. Joder, bera da, hartu inbiot. Bai? Nun hostia sauz, ez da ezer heldu. Zeran ez dugula entregau. Ontxe bertan emondo guta. Baina, txaleko dunari emondotxo guzu bizen. Badakizu zer dakarren horrek? Joder, kolga guindago. Joder, seme. Zalditik astora. Emon buelti ja. Zubire junbido gaber nori hosti emondotxo gu paketi. Joder, gureak indago. Jode, seme, zalditik astora. Guazan etxera eta dei batzuk inge topoku soluzinue. Amen, zuek hor eta ni hemen. Is it a coat of paint that's peeling every day against our will? Nera begin, ez hau tezu zura iteri zer zaren? Esan zer? Ez hau tezu zer zaren? Jonki utza zarela, kabroie. Bai, Badako diru, da zen handeko zera dirue. Hamendeko aznik bi artistiak. Ez dira izen hori. Da nora izen da ba. Bente bati ez gara batzi dirue, konfundidute, baina topago. Vale, ya to.